herritik atera behar naiz. Asteazkena da, 11:30 dira, eta matematikako klasea hasi da. Oso espertuta eta loguraz nago. Bat-batean, Elena klasera sartu da eta nire gurasoak kanpoan daudela esan du. Motxila hartu, txamarra jantzi eta kanpora joan naiz. Nire gurasoak aurkitu ditut, eta nora goazen galdetu diet. Amak, Suitzara joango garela esan dit, eta aitak lanarengatik dela gaineratu du. Orduan, galdetu diet. Eta lagunak, eta eskola, eta etxea? Han, etxe bat daukagu, esan du amak. Eta lagun berriak egingo dituzu, aitak. Eta eskolarena? Eskola berri batera joango zara, esan dute biako atera. Gero, kotxera igo, Hondarribiko aireportura joan eta hegazkin bat hartu dugu. 16 ordu hegazkinean eta azkenik iritsi gara. Hegazkinetik jaitsi garenean argazkilari asko ikusi ditugu. Denak guri argazkiak ateratzen. Ospetsuak ematen dugu. Gero, limusina batean igo eta sekulako etxe batera iritsi gara. Bertan, balkomen hitza irakurri dugu eta txikiagoan. Bienvenidos. Etxean sartu eta gauzak begiratzen hasi gara. Ara, ikusi hau. Eta beste batek, ikusi jakusia. Eta besteak, ikusi zein logelain politak. Gero, afaldu eta lo egitera joan baino lehen telebista ikusi dugu. Osteguna da eta eskolara joan naiz. Oso urdurenago, ez dakit nolakoak izango diren aurrak eta nola jokatuko duten nerekin. Eskolara iritsi eta ospetsu bat ematen dut. Eneko, nire laguna izan nahi duzu? Eneko, sinadura bat mesedez. Eneko, etorri mesedez. Eneko. Eskolan, ospetsua naiz. Haze pozik nagoen. Etxera iritsi naiz eta gurasoei dena kontatu diet. Gurasoek ez didate sinestu, baina hori niri ez zait axola. Afaldu eta ora joan naiz. Ostirala da, eskolara joateko irrikatan nago. Eskolara iritsi naizenean, haur guztiak arraro begiratzen naute. Orduan, komunera joan eta ispiluan begiratu dut. Aurpegia zuriz margotuta daukat, eta maisagiak gorriz. Ispiluan, eskutzit bat aurkitu dut. Hartu, ireki eta barruan aurkitu dut. Berria zara, orain zu eskelako ospetsuena zara, eta postuak kendu didazu. Gomendatzen dizut, ospetsua ez izatea, bestela gaur gertatu zaizkizun gauzak berriro gertatuko zaizkizu. Badakizu. Ai ama, eta orain zer egingo du ni? Orduan, makillajea kendu eta komunetik atera naiz. Pasilloetan ez dagoela inor ziurtatu dut. Eskolatik atera behar naiz inor konturatu gabe. Pasilloetatik jarraitu eta oraindik ez dagoela inor ikusi dut. Eta atzeko atetik atera behar dudan momentuan, gorputzeziketako irakaslea ikusi nau. Eta hau esan dit. God duar, zer egiten duzu hemen esan nahi du Suitzarrez. Orduan, trrin, txirrin batek jodu. Esnatu eta mets bat besterik ez dela izan konturatu naiz. Matematikako klasean lo hartu dut. Ai ama, gero, saioak bihar matematikako azterketa dagoela eta ezin dela estudiatu esan dit. Barkarrik klasean ikasi dugunarekin egin behar dela. Zer egingo dut ni orain?